Basoan hantxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari pottiokin harria jaten eta etengabe abesten. Gorroto ditut pottiokiak! Harrapatuko zaituztet, bai horixe! Egiten dudan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du aurkituko gure herrixka eta lasai bizi gara. Gure janari pottoki harria jaten, gu gau ta egun abesten. Pottokiak. Tori, harrapatu arrautza! Gorroto ditut arrautzak. Zergatik ez duzu beste ikuspegi batetik begiratzen? Ikuspegi zabalagotik begiratzen baduzu, gizarte onurak zein diren konturatuko zara. Banoa, badaezpada. Aizu, motz, norbaitek nire pastela pottokitu du. Ez zenuen hemen inguruan ikusiko, ezta? Tira, katxa hori galdera zaila, ez dakit. Ze ari zara hor atzean pottokitzen, motz? Nire pastela bada damutuko zaizu. Eskerrak eman. Tira, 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 tira. Oso, oso hurbil gaude, Kazrael. Gaur euren herriska zikin nazkagarria aurkituko diat eta orduan zapaldu egingo diat, zapaldu, zapaldu! Ixo piztia zorritsua, uxatu egingo ditu! Hara, pottoki bat! Azrael, harrapa zak pottokia! Oh, oh. Azrael, hortxe zegok, harrapatu, mugi hadi! Gargamel dator! Gargamel dator! Gargamel! Boltsa bizkor etxera! Pottoki aita! Pottoki aita, Gargamel dator! Gargamel? Pottokiak! Pottokiak! Aurkituko zaituztet, pottoki zikin nazkagarriak! Aurkituko zaituztet! Ezin diogu herriska aurkitzen utzi. Zer egingo dugu, Pottoki aita? Aha, badakit, herriska ikustezin bihurtuko dut. Ha, ederki, begiak itxiko ditut orduan. Oh, ez dago motzagorik. Bizkor, ekarri litro bat ilargi ur, bi tanta igelzuku, belar izpi bat, harri ile batzuk, eta goma landare hosto bat. Gertu nago, nabaritzen dut, oso oso gertu nago. Eta azken osagaia, mazostargiak, mazostargi mordoa. Ezin izan dut gehiago aurkitu, Pottoki aita. Hori al da dena. Tira, nahikoa izango ahal da. Eh? Ba, herriska ez zagok hor inguruan. Begira, Pottoki aita, gero eta arinago dago. Ixo, utzidak pentsatzen. Bai, plan maltzur bat bururatu zaidak. Irrikatzen nagok proba egiteko. Goazen! Agur Gargamel! Eta ez itzuli! Agur! Hori da. Eta bai bizkor pentsatzea, Pottoki aita. Ni ez nengoen batere kezkatuta. Nik beti esaten dut. Zuzen zaude jakintxo, zuk beti esaten duzu. Baina arriskuan gaude oraindik eta mazustargirik gabe gelditu gara. Gehiago behar ditugu, beraz mazustargi bila hasi behar dugu. Bai, tira goazen zaude lasai, Pottoki aita, berehala ekarriko ditugu. Pottoki aitak esaten duena egin behar duzue denok. Pottoki aitak ongi baitaki ze komeni den, beraz... Beraz, zoazte eta bildu... Ziztu bizian. Ez berriz ez, hau da pottokitzen dugun 10. zuhaixka, eta den-denak hutsik aurkitu ditugu. Nor ari ote da masustargiak biltzen? Ah, arazo larria da. Hobe izango dugu atseden hartzea. Ez da pentsatu ere. Nagi, hasi bilatzen! Nagi! Eh? Zoaz hango zuhaiztien bilatzera! Ederki indartsu. Ikaragarria izan da sutan nengoela egin dut amets. Ah! Ah! Lagundu! Lagundu! Nagi! Oh, gaixoa! Kontxo, mila esker, pottokina. Herensuge gaixo bat besterik ez da. Kontuz pottokina, arriskutsua izan daiteke. Palito honek ez luke inor pottokituko. Ai! Nahita ez behintzat. Herrixkara eraman behar dugu lehenbailehen Pottoki aitak senda dezan. Horren beldur nintzen. Ai. Erne, prest, askatu! Horren beldur nintzen. Herensugea mazustargiak eskatu ditut, ez herensugea. Ezin izan dugu bat bera ere aurkitu, desagertu egin dira. Gaixorik dago Pottoki aita, ezin al duzu sendatu faborez. Tira, saiatuko naiz behintzat. Saguzar garunak, onddo pozoitsuak eta sagar ustela. Hortxe Azrael, haize eta tximista ikaragarriz betetako ekaitza sortu diat. Pottoki guztiak eta euren herrixka madarikatua suntsituko ditiat, behin da betiko. Bazebiek, Azrael, nire ekaitza guztiz prest zagok pottoki zikinen herrixka txiki txiki egiteko. Tira, hortxe ibili nauk. Hortxe, hortxe. Honek sendatuko du herensugea. Lortu duzu, Pottoki aita askoz hobeto dago. Geldi motel, geldi. Pottokina basora eraman behar duzu, dagokion lekura. Gainerakook bila ezazue masustargi gehiago Gargamel itzultzen bada ere. Zaude lasai, Pottoki aita, morroa bilduko dugu. Pottoki aita, berri txarrak. Baso osoa pottokitu dugu eta masustargi guztiak desagertu egin dira, hau izan ezik. Hemen landatuko dugu orduan. Nire ur magikoaz bustiko dut orain. Pottokigarria, Pottoki aita, goazen saskibila. Nahikoak izango dira nire ikusezintasun edabea egiteko, eh? Oh, ez, desagertu egin dira. Eta azken osagaia. Arratoi miak. Hori da, hodeia herrixkara iristen denean, hazi eta hazi eta hazi egingo da, eta pottokiak izoztuko dira. Orain, aurki itzazu basoko bihotz bero nazkagarrienak eta bihur itzazu izotz! Primeran, primeran! <laughs> Usin egiteko betarik eduki baino lehen, pottoki izozkiak izango ditut! <laughs> Nagi, masustargi bila ibili behar zenuke Pottoki aitak esan duen bezala. Eguzki argia pottokitzen ari naiz jakintsu, elurra egingo du. Horrek ez du zentzurik, uda betean gaude. Ah, bai? Eta zer da hori? Elurra! Tira, goazen! Ezin dut sinetsi, ez ditugu oraindik negu parteko hornigaiak bildu. Zerk eragin ote du ekaitz ikaragarri hau, Pottoki aita? Gargamelek izoztu egin nahi gaituela iruditzen zait. Eta ez badugu masustargirik aurkitzen, lortu egingo du. Ezingo dugu hotza bere denbora gehiago jasan, Pottoki aita. Bai, hotz handia dago lo egiteko. Izango da nik pottoki dezakedan sorginkeriaren bat. Ah, zer izan da hori? Heresugea itzuli da. Heresuge gaixoa. Katarro ikaragarria pottokitu du. Gure onerako izan daiteke. Badakit formula egokia dudala nonbait. Ah, hementxe dago. Tira, putz egin dezala honantz. Aupa! Hori da! Ongi! Aupa! Ongi! Primeran! Ah, Pottoki aitak egingo zian, ziur nauk. Baina ez dik berea egingo, sekula ez, sekula! Ez, ez! Kontuz, gorri! Dator! Alai zaitez, herensuge, hona hemen ezuste txiki bat. Ez da barregarria. Gustatzen nire Azrael kaiola marmarti? Iaio, gorroto ditut kaiolak. Sentitzen dut pottokinean, baina zerbait egin behar dugu doministiku horiekin. Baina sendatzen denean gauzak. Pottoki aita, Pottoki aita! Masustargi batzuk aurkitu ditut! Non daude? Zure atarian, zatoz! Hei, masustargiak jan ditu! Oh ez, bihurri halakoa. Orain badakigu nork jan dituen basoko masustargi guztiak. Eta horregatik dabil zotinka. Sentitzen dut pottokina, baina ezin da herriskan gelditu. Zuk eta Indartxuk basora eraman beharko duzue dagokion lekura. Oh, arrazoi duzu, Pottoki aita. Bitartean masusta gehiago bildu beharko ditugu. Psst, Azrael, entzun! Basora eramango dugu, ez da? Pottokiak ziruditek! Eskerrak, gureak egin zuela pentsatu dut. Zuenak egin du pottoki zikin gogaikarriak! Ai! Harrapatu! Harrapatu zaituztet! <laughs> Egun zoriontsu hau noiz etorriko zain nengoen! Zaldun ausarta baino askoz hobea zara. Begira! Askatu pottokiak, sugandila erraldoia! Askatzeko esan dizut! Bestela! Bestela! Ez! Geldi piztia, geldi! Bi pottoki galdu ditiagu, Azrael! Baina arma sekretu bat irabazi diagu! Pottoki aita, Pottoki aita! Gargamelek herensugea harrapatu du. Gargamelen eskuetan etsai beldurgarria izan daiteke. Masustargiak behar ditugu, ikusezintasuna da gure babes bakarra. Aurkituko ditugu Pottoki aita, zaude lasai! Gorroto ditut masustargiak, baina askoz gehiago Gargamel. Ez zarete behar bezala pottokitzen ari. Pottoki aita hemen balego esango luke. Pottokitu zulo hori, pottokitu handik, pottokitu den dena. Pottoki batzuek ez dakite aginduak jasotzen. Izango duk piztia beldurgarri hau erabiltzeko moduren bat, Azrael. Bazekiat! Oh, oso azti maltzur eta bizkorra nauk! <laughs> Maltzurra, maltzurra, maltzurra! Bere garaiari aurre hartu dion aztia nauk, Azrael. Bai horixe. Oraingoan pottokin nazkagarri horiek ezingo dituk nigandik ezkutatu. Gargamel! Begira! Gargamel dator! Ezkuta gaitezen, hau beldurra! Herriskak hemen inguruan egon behar dik nonbait, Azrael. Gargamel bera da! Aise ikusiko du herriska han goitik, pottoki aita. Eta ez dugu masustargirik lortu ikusezintasun sorginkeriarako. Gelditu egin behar dugu. Utzi nire esku, Pottoki aita! Ah, urduritasuna nekagarria da. Hara, hara non datozen nik pentsatu bezala. Azrael, prest erasorako. Orain, geure arma sekretua aterako diagu. Herensuge kumea da! Prest! Apuntatu! Su! Kontuz! <laughs> Oso arma sekretu dotorea zara, nire lagun ezkatatsua. Nagi, gehiago hurbildu behar dugu globoa zulatzeko. Erne? Apuntatu! Su! Harri-ilea! Harri-ile gehiago! Ez zaigu gelditzen, Pottoki aita. Zoaz ba bila! Bai, Pottoki aita, oraintxe bertan joateko asmoa nuen, Pottoki aita. Oh, hemen ez da harri-ilerik gelditzen, baina ekarriko dizkizut, Pottoki aita, bai jauna. Eutsi gogor, Nagi, berriro saiatuko gara. Oh. Su! Han zagok herrixka! Oh, hau onegia duk egia izateko. <laughs> Prest dago, ea ondo pottokitzen den. Banator, pottoki zikin nazkagarriak! <laughs> Herrixka aurkitu du! Gelditu egin behar dugu. Herrixka aurrez aurre diagu! Erne, apuntatu, su! Herensugea! Oh, ez! Ze gertatu zaio herrixkari? Ikusi diat eta bazekiat baietz. Lan bikaina, Pottoki aita! Gora! Gora! Azrael, herrixka galdu diagu! Piztia zikina, hire errua izan duk hirea! Lagundu! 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 Eta pottoki ausartak izan zaretelako eta herrixka babestu duzuelako zorionak Indartsu eta Nagi. Non da Nagi? Banekien dena pottokituko zela, Pottoki aita. Ni oso lasai nengoen, esan nien zu arduratuko zinela. Ai, Gargamel! Hire errua izan du katu zorritsua! Ba al duk orain aitzakiarik? <laughs>